Euskal Herria Bildu, koalizioa, bereziki kezkatuta azaltzen da bizi dugun krisi sistemikoak Bizkaian eragin dituen ondorioengatik. Eta EAJaren Bizkaiko diputazioa krisia kudeatzen ari den modu ardura gabearekin. Baina EH Bildu sinetsita dago krisi honek baduela irtenbidea. Bizkaian ere bai, nola ez. Eta irtenbide hori burujabetzan eta eraldaketa sozialean oinarritu behar dela. Horregatik, Bizkaian irtenbidea badugu, kanpaina jarriko dugu abian. Eta horren barruan, hainbat bilera egingo ditugu herrialdeko eragile politiko, sozial eta ekonomikoekin. Bilerotan, gure proposamena helaraziko diegu eragilei, eta haien ekarpenak jasoko ditugu. Gure proposamena osatu eta hobetzeko. Europak eta Euskal Herriak bizi dugun krisi sistemikoak inon eraginik badu, hori Bizkaian da. EAJak gidatzen duen diputazioak zintzo jarraitu die Europatik eta Espainiako gobernu desberdinetatik datozen neurriei. Hau da, defizit publikoa eusteko politikak lehenetsi ditu. Austeritaterako neurri zorrotzak hartuta eta horrek eragin zuzen-zuzena izan du herritarren bizi baldintzetan. Batez ere, aurretik ere egoera kaskarrean zeudenen artean, alegia. Bizkaian, Euskal Herriko beste herrialdeetan bezala, egoera ekonomiko eta soziala oso kezkagarria da. Eta dramatikoa ere bai, zenbait kasutan. Langabezia tasa 115,2%-koa da. Eta EAEko batez bestekoaren gainetik dago, hau da, 112,1%-tik gora dago. Ezkerraldearen kasua, oraindik ere larriagoa da. Langabezia tasa 120% ingurukoa baita. Langaben kopurua 80.000-tik gorakoa da jada gure herrialdean. Era berean, aurtengo lehen hiru hilabetetan nabarmen egin du gora aurkeztutako lan erregulazioen espedienteen kopuruak. Martxora bitartean 329 ziren baimendutako espedienteak. Horiek 4.602 langileri eragiten diete. Eta CEBEK, Bizkaiko patronalak, 9.400 lanpostu deusestea aurre ikusi du krisiaren aitzakipean. 9.400 lanpostu gehiago deusestea. Langabezi kopuru horrek ekarri du Bizkaiko jendarteko txirotasun tasak inoizko handienak izatea. 38.000 pertsonatik gora dira oinarrizko errenta jasotzen dutenak eta 12.000-tik gora etxe bizitzarako osagarria jasotzen dutenak. Arlo sozialean, hain kezkagarria den egoera honen aurrean, EAJaren Bizkaiko diputazioak Madrilgo gobernuan PPek eta aurretik PSOEk zein Jaurlaritzan ezarritako neurrien bideari jarraituz, krisitik irteteko eta horren ondorioak leuntzeko inolaz ere baliagarriak izango ez diren politikak lehenetsi ditu. Horren lekuko da 2.436 familia geratu direla prestazio soziala jaso gabe. Beraien espedientea, galdu egin zelako Bizkaiko diputazioak kudeatzen dituen zerbitzu sozialak erabili ahal izateko tramitatzen ari ziren bitartean. Bizirauteko eta hilabete amaierara iritsi ahal izateko foru zerbitzuak behar dituzten pertsonak hartatzeko bi hilabeteko itxaronaldia dago. Eta prestazio epeak ere galdu egiten dira. Edozein dokumentu aurkeztu ahal izateko aldez aurretik hitzordua eskatu beharra dagoelako, besteak beste. Datu erabak kezkagarri horien aurrean, inolako zalantzarik gabe esan dezakegu Bizkaiko diputazioak EAJak ezarri duen ereduak porrot egin duela. EAJak PPren eta PSOEren politikei jarraiki, krisiak kudeatzeko indarrean jarri dituen neurri antisozialek ez diete behar bezala erantzun krisiak eragindako errealitateari eta herritarrek bizi dituzten arazoei. EAJak hainbeste loratzen duen politika egiteko ereduak porrot egin du. Bizkaiko mapa sozial dramatiko eta negargarri honen aurrean, aurreko astean ezagutu genuen politika egiteko EAJ ereduaren oinarria eta zergaitia zein dena. 2009 eta 2010 Iberdrola enpresak ez zuen sozietate zergarik ordaindu Bizkaian. Urtero 2.800.000 euroko irabaziak izan arren.
José Luis Bilbao diputatu nagusia alegindu zen baloiak aldentzen. Iberdrolak Bizkaiko diputazioen araudi fiskalik ez duela jarraitu urte horietan esaten. Eta beraz, Bizkaiak kenkaririk ez ziola ezarri esaten. Hau da, Madrili, Peperi eta Zoeri leporatu nahi izan zien errua. Baina Bilbaok ez duena esaten da, EAJak Peperekin eta PSerekin adostu duela politika fiskala Bizkaian, azkenengo urte luze hauetan guztietan. Eta bi alderdi horien babesarekin zerga politikan egin dituzten aldaketen ondorioz, 1987-tik errentarik altuenek, 111, gutxiago tributatzen dutela herrialdean. Larria da, alaber, Ogasun diputatu Iruarrizaga jaunak honen arira egunotan esandakoa. Oker egin izan duten gauza bakarra tributazioaren berri ematea izan dela alegia. Eskutatu beharreko fiskalitatearena da, PNV-ren EAJ-aren eredua. EAJ-ak ezarritako politikin ondorioz, Bizkaia pagotxa fiskala da enpresa handi eta errenta altuak dituztenentzat. Eta baita azpiegitura eraikitzaile handientzat ere. Zerga politiketan ezarri diren murrizketen ondorioz diru sarrerak murriztu diren arren, Diputazioak apustu garbia egin duelako erabilera sozial zalantzagarria duten azpiegitura handien alde. Supersura dugu horren adibiderik argiena. 821 milioi euroko inbertsioa egin zuen Diputazioak, Bizkaiaren etorkizuna hipotekatuz, eta errepide berriaren erabilera aurreikusitakoaren erdia da. Politika egiteko EAJ ereduaren azken aurreko porrota, beste behin ere. Horregatik guztiagatik, krisi honek izango duen irtenbidea ez da etorriko EAJaren Bizkaiko Diputazioak ezarritako neurrietatik. Krisi honen irtenbidea etorriko da burujabetzatik eta eraldaketa sozialetik, ez beste inondik. EH Bilduk azpimarratu nahi dugu, krisiaren eta instituzioen beste kudeaketa eredu bat posible eta beharrezkoa dela. Justizia sozialean oinarritutako kudeaketa eredua. Burujabetza da, egoera hau gainditzeko eta etorkizunera begira egongo den gizartea eraikitzeko gure tresna. Indarrean dagoen eredu politikoa, instituzionala eta sozioekonomikoa aldatzeko gaitasuna eskaintzen duelako, eta eraldaketa soziala erdiesteko eskaintzen duen aukerarengatik. Bizkaitarren gehiengoak aldarrikatzen duena alegia.